Ogeitabost urte luze, bai azkar pasa direla, Salvatore izeneko txapelketa sortu zela. Gaur omenaldi xume bat noski egin nahi genuela. Nere bersoa ere hartu zuen opari bezela. Jakin askoren artean hiru gizon bazirela. Segundo Cristobal Manu, hauen abai lan itzela. Ta bezarkada bero bat ezin liteke bestela. Zuentzat izan bedi guztion txalo epela. Zuentzat izan bedi guztion txalo